Zabor. Ekitaldi hau aurkezpen ekitaldi bada. Gizarte mugimendu berri baten aurkezpen ekitaldia. Gipuzkoa mailako gizarte mugimendu berri baten aurkezpen ekitaldia. Gipuzkoa Zero Zabor gizarte mugimendua sortu da, eta hemen gaude. Errauste plantaren bultzatzaileek, Donostiako udala eta Gipuzkoako diputazioa bereziki, jakin behar dute, herritarrok ez dugula tamainako zigorrik merezi. Gipuzkoa garbi eta osasuntsu batean bizi nahi dugu, ez besterik. Hondakinen kudeaketa desastrosoa eginda orain arte. Zabortegi handi eta kutsakurrak bultzatu dituzte. Eta hori egin dutenek orain errauste planta toxikoak bultzatzen dituzte konponbide gisa. Ez bata eta ez bestea. Horiek ez dira soluzio goelako. Gaur egun 37.000 gipuzkoarrek atezateko bilketa egiten dugu. Gipuzkoa Zero Zaborren aintzindariak dira. Atzetik gehiago etorriko dira, eta Gipuzkoa Zero Zabor lurraldea bihurtuko dugu denon artean. Horregatik eskatzen dugu 6 urteko moratoria. Gipuzkoak aukera bat behar duelako, Zubietan eraiki nahi duten errauste plantaren proiektua beharrezkoa ez dela frogatzeko. 6 urteko moratoria eskatzen dugu, Zero Zabor programa zabala ezarri nahi eta behar dugulako Gipuzkoa osoan zeregin hauek aurrera eramateko. Herri antolatzen hasia gara. Talde, erakunde eta norbanakoek tokia dute bere herriko Zero Zabor taldeak. Txikitasunaren indarrak batuta, Zubietarako proiektu toxikoak geldituko dugu. Jatekoak kenduko diogu. Porrot egingo duen proiektua da Gipuzkoako diputazioarena. Denbora kontua besterik ez da. Azkenik, amaitu aurretik, dei egin nahi diegu gipuzkoar guztiei, beren seme-alaben etorkizuna zaindu nahi duten gurasoei, beste Gipuzkoa bat nahi duten gazte guztiei, osasunaren alde, moratoria, no a la incineración, Lemapean igandean 12 burutuko den manifestaziora etor daitezen. Gure atxikimendua adierazten diogu, manifestazio horri. Asko garelako, gehiengoa garelako, herritarrok errauste planta geldituko dugu.